2000 prestakuntza orduko erdi mailako estetika eta edergintza zikloan, norbera edertzeko teknikak aplikatzen, estetika, kosmetika eta lurrin zerbitzuak merkaturatzen, eta indarrean dagoen araudian ezarritako kalitate prozedurak eta laneko arriskuen prebentzioko eta ingurumen babeseko eskakizunak betetzen, ikasiko duzu. Kaixo, nik Itziar dut izena estetika eta edertasuna erdi mailako zikloa ikasten nahi naz. Barakaldoko lanbide heziketako ikastetxean. Erdi mailako prestakuntza ziklo honetan jarduera asko egiten ditugu. Lehenengo mailatik hasten gara praktikak egiten enpresetan, eta bigarren kurtsoan formazio duala egiteko aukera ere badago soldata baten truke. Ikastetxearekin akordio bat duen enpresa batean. Nik Barakaldo LH, eta zuk?